zapatuan dagoen partida presentatzea. Bueno, horren atzetik dakigunez dagoz 10 urte atletik egin manean postura bat edo gure futbol femeninoa, nesken futbola aurrera ateratzeko 10 urte daramagu eta uste dugu 10 urte ondoren denon balantzea ona izan dela, ez? Partidu bat aurkeztu dugu, ekipo gogor baten aurka, Samamesen bebai, eta bueno, nik bialduko neuke edo nahi dut aipatu jokalari guztien 10 urteetan eman duten konportamendua eta erantzuna, ez? Bueno, imaginatu aldo zuenez, jokalarientzat oso partidu berezie da, ilusio handi dekogu San Mamesen jokatzeko, guretzako ez delako ohikoa, eta bueno, eskertzekoa da klubak egin duen esfortzua Arsenal bezalako talde bat ekartzeko, ez? Oraintxe bertan nik uste dut talderik onenetarikoa dela Europa mailan, ez? 2007an txapeldun gelditu ziren, Europan, pasan urtean semifinaletara heldu ziren, orain bebai final laurdena jokatuko dituzte apirilan, eta Inglaterran daramate liga irabazten azkenengo 8-9 urte jarraian, ez? Eta orduan Europako talderik onenetariko baten kontra jokatzea eta ganera San Mames bezalako eszenario batean guretzako ez da lagun arteko partidu bat izango, hartuko dugu konpetizio ofiziala izango balitz bezala.